Gabon, Ilaski. Gabon. Kaso ez da igual dotorena izango guk aipatzea, nik aipatuko dut, Gaur ere saioa asterako. Bai. Zango nuke jende desentek esan digula. Ze, guapo eta ze dotore eta... Kalean entzuten da, ez da? Ez da ondo esati, Ez da ondo esatea, bai, baina... Bermion antragen bat etorriaz. Ilaski ze guapa zauz. Aldi berean gehituko nuke ñabardura eta horrek ez dakit ze lekutan uzten egiten, batematek esan dit, harriduraz edo. Juan Jon, telebistan ze ondo, esan ez zela. Gero kalean, ez dakit pa. Gero kalean gure estiloa daukagu be, bai. Estilo elastikoa, sport. Telebistaren magia dau eta konprobatu nahi bauzue, zatozte lehiatzera. Eurek egin duten bezala, pasa, barrura gure lehiakideak, zarri. Naikari Tamane, Laiaz Tamanez, Idoia eta Amaiur Gabon. Hemen aurrez aurreko antezanik, Ilaski. Honek itxurien, Aikarek eta Amanek, Gabon, itxurie lekaitxatik duzela, bai, ondo. Joan behar den moduen. Zer diote, herritarrek? Telebistan guapa. Bai. Bai. Eta horrez aurrere bai. Bai. Eta horrez gain, zer gehiago aipatu izate? Kuadrillakoak eta begira izango ditugu, ez da? Bai, arro. Arro, bai, Kuadrilla zorrotza da antzazuena, ze izena ere gogoraraziko dugu. Ostizori. Ostizori! Sartzeko behar da horrela probaren bat pasa edo... Ke ba, zebez, maju basara ya, listo. Ondo. Ezinbesteko hori. Hori, klaro. Kuadrilla horretan, noski. Biluzeko kuadrillan, lekua behar bezala hartuta, 5. saioa duzu, Naikari Amane, eta pilatu ditugu 800 euro. Oso ondo, Txarrak. Kuadrillakoekin planen bat egiteko, akaso? Ez du pentsa, ez errondeño. Poteo txubet bai, zeuen kontue. Hori bai. Dio, ostizori kuadrillako kide izateko ezinbestekoa da, jatorra izatea eta bar, zuek ere jator jokatuta. Bai. Ragotxe txikiren bat. Zema zarete, denera? Ba, bastante. Amabos bat, Ja. Bueno, zuritotxo bana, eta otorduak gero iaztuek zuen kabuz. Bai. Gaurko ze asmo, Amane? Ba, finalera heldu eta zaku eruten badu, posik. Asmo txarrik ezaguaztu, Naikari, beste hainbestezuk? Bai. Ados, ari gara entrenatzen? Diote, saioat pasa eta aurrera egin eta horrek ematen duelako eskarmentua, baina saioetatik aparte, beste entrenamentu espezifikorik edo? Esaten badotzut. Esan? Hori da helburua, zuk esatea. Hori torri gara kotxean gaur. Horrek, erreken izenak ikasten. Bai, kotxean ikusten gendu, kartel bat kotxeko ikusten gendula, bitu amendik hori pasaten da. Ondo. Ondo, Ederto, da bat besteri esaten zein da zuzenako, ze banderak dauka gorria? Bai, ondo. Nabarituko da seguru, saiakera hori. Espero. Animo boikote, zortzea. Kerri asko. Laiaz eta Amane esan moduz. Ondo, gero eta beto esango dugu. Bigarren saioa lehenengo baino bila izaten dalako. Bai, urduritasunak eta gendute, Laiaz entrenatuta, batetik bestera edo? Gitxi. Zuek autoan aterrizarete isilik, konzentrauta. Gurlo. Alo? Eta gidatu nork egin du? Trenien. Bale, ados. Ondo, Manez gaur zer helbururekin? Bueno, ondo pasau, barre batzuk bota, eta hori irabazten modugu, hobeto. Baina horren ondo pasa, barre egin, bikain. Ondo, gogoratuko dugu Laiatzen ondi zatozi ezuek? Abadinotik. Abadinokuek, lagunek, Manez, eta ez dakit klasekidiek zarien, gauza berdinik ezten zauzi, Baina, ni euskeraz eta bera hirueledunen. Ondo? Ondo, orduen klase berdinean eta ez? Ondo, Ederto. Aurrezkuntzako ikasliek zari, Bai. Ondo, Ederto. Pozik, gogotxu miluzen? Bai. Hau pasuek, ongi etorri. Animo ba. Idoia, Maiur, Gabon, ongi etorri. Gabon. Zer moduz? Ongi eta zu. Baita ere, mila esker, galdetzeatik. Eta zu ere bai? Bai. Eta zu, orain batean sartu bukle batean. Nondi gatoz? Beratik. Beratik. Zeleko ederra. Berakuak, bikain. Kasta bada orduan. Eta beti daniko lagunak, herrikideak? Bai, nahiko, izan gara lagunak, klasekideak, lankideak... Dentik. Ados. Denetik ere. Bueno, denetik ez, dino. Izkanaka, basta. Horai miluzikide. Bai. Pausu, bai. Eta nolatan animatu gara, Maiur? Tortzerata, dio? Sortu zen, komentatu genuen zerbait ere onate etortzeko, eta, horrein dela gutxi egon zen besta bat gure herrien, eta... Ze besta? Lurren eguneko gaua. Bezpera, bai. Ondo. Eta, hori, jijeja, venga, guazen ez dagizet. Ari zineten lurrarekin konexio betean, eta? Atope. Traguartin, Baita ere. Eta batek ideia, ez da? Ba oso ideia. Eta zuek etorri. Baida. Zer ikasten ari gara idoia? Nik zuzen bidea, Iruñan. Eta Maiur? Ni urpekaritza profesionala. Bai ba! Nola baita, zut esango parez pare, nik egin nuen, nola open water edo. Open water. Ja, egin du barre txikia, hori zu ikasten ari zarenaren aldean izango da txikeria.
Desberdina. Desberdina, ez hobea, ez okerragoa. Desberdina. Zuk hori egingo zenuen 12 bat urterekin, igual. Ez, orain dela urte bat. Zu zuzenean hasi zaraia, urpekaritza profesionala ikasten. Bai. Hori non ikasten da? Nik Pasaian, Trintxerpen, vale. San Pedro. Bai. Eta zer da, erreskatietarako ikusteko fauna nola doan, arrainak Hor lanak ere bai, begistatzeko? Ez da, urpeko edozein laniteko, azkenean. Soldadura, eskerako? Adibidez, soldadura, obra, denetik. Urpeko edozein lan. Begira. Ondo. Bai. Baten zuzenbideko jakintasuna, bestearen urpekaritzakoa, ez da bikote txarra. Gainontzean, Idoia oso gozozalea omen. Bai. Eta gozogilea. Bai, Aritzen zara. bai. Eta zein dugu espezialitatea edo? Azukria dun guzilla. Bai. Bai, Edo zer? bai. Natilak. Superronak. Hartu berriten du, parea segundu gozatzeko momentua. Justo natilla. Bai, bizkotxoak denetarik. Bai. Laginik ez momentuz, guk proba ezagun eta. Bueno, Bueno, ados. Urrengoan akaso, Bai. iritsiko da. Amaiur demora pasata, bertan aritzen zarazu. Futbola. Ondo. Futbolan izan naiz, eta gero musikare pixko bat ere izanen Bueno, musika. beran, ezinbestekoa. Bai, bueno, beran bada Eta musikako... perkapita Bai, musikari bai. herria eta bar. Bazuen doinuen erritmora gutantza egiteko preste. Animo bikote. Eskerrik asko. Sorte on, gozatu. Zorte hon, hiru bikotei, bestak beste dirutza daukagun iluzen zakuan. 50.000, 950 euro! Urduri, Bigarren eskuko jatea. Pentsa. Pentsa, Ari gara azaioka. eta urpekaritza ekipoa eta inbertsio asko egiteko. Lehioa gabon, Barandiaran institutuko laguna, gau. Lehioa pizitzenean. Idoia eta Maiur, lanien hasiko gara, eta horretarako zebuk aukeratu, zeuentzat ze proba nahi ziren tribaren berbak, fotokumeak edo ikusi makusi. Ikusi makusi guk. Oso ondo? Bai. Naikari tamanentzat, Botokumeak. fotokumeak. Aiguan berbak, laia Vale. taman esentzat. Ondo. Ba, oso ondo, bertxotan hasiko gara. Bizilagunek eta zuek zer? Zeuen etxien ondokuek eta jatorrak? Bai. Bai. Ondo. Mundu bat izaten da, Bai, Diot. bai dinot, Ni sortea izan dut, baina... Nik bai benetan, zuk bai? Bai. Oso jondo itxi Bai, zegoen. Bai, bai, lekitxon egongo da, oitur hori balkoiti eta berbaitxekue. Bai. Ez, bai, ez da. Ari ira pentsatzen, ze bertxote da. Dinot, gure aman etxien eta bada, hau gero ni oin etxe berri batzutan. Garai bateko WhatsAppa, Bai, eta, garai bateko WhatsAppa. Bai. Ia txirritatxok ze kontatzen digun. No. Oinak, hitzak eta bertsoa. Anastasia eta Julita. balkoiko alde, Banatan, zerrentzun eta zer Ikusiko. egoten dira, zelatan, esan didate atzo, Gauean. heldu nintzela lau, hankan, nasak badaukanon, Aukeratu. satelite baten. faltan, Bo! Ze izan hau! Ni epaimai banita amarrekoa zalantari gabe, puntu. Zondo, Mikel interpretatua, oinua, zoragarri. Laiaz maneix, beste inbeste ingo dugu, gutxien. A ber, ba. Edo, zuek osasunez eta, Ondo. Ondo. ikain, gaixotasun batzuk hemen, berbetan sotik, Denbora, erreuma, Amorreria. erreuma maneix, Elgaitza. erreuma, Nafarreria. erreuma, Mukiera. erreuma, Asteria. erreuma, Asizurria. erreuma, Elgaitza. erreuma, Bularretikoa. erreuma, Azizurria. erreuma, Amorreria. erreuma, Ezueria. tuberkulosia, Amorreria. erreuma, Ezueria. tuberkulosia, Asizurria. erreuma, Ezueria. tuberkulosia, Elgaitza. erreuma, Ezueria. tuberkulosia, Nafarreria. erreuma, Ezueria. tuberkulosia eta utzi hor bat, Ematen zuen baino errezago esan, erreuma azurrek, tuberkulosia bularra, bat, 10 puntu! Bueno.
Idoia eta Maiur, ikusi makusit esan dugu musika zaleta zaretela. Bai, zerbait bai. Ondo. Maiur, ez du txaranga batean eta? Bai, lesakako txaranga batin, elutxa txarangan. Elutxa txarangan. Eta erromeri talde batean ere bai? Bai, guain hasi gara bastango lagun batzukin, pixko bat. Ei, ze ondo. Guain hasi berriak. Ondo. Bai inspirazioa aurkitzen duzuen Izarorekin batetik 8 ikusi ondo? Izaro, Andres. Izaro txikia, Andres txikia. Amama Izaro, Bizarro, Izarro, Marrazkia. Amama Izaro? Bort. Andres? Bi. Izaro? Bat. Marrazkia? 8. Izarro? 7. Bizarro? 4. Izaro txikia? 5. Andres txikia? 4. Amama Izaro? Bort. Andres? Bi. Izaro? Bat. Marrazkia? 8. Izarro? 6. Bizarro? 5, barkatu. Izaro txikia? 3. Andres txikia? 4. Amama Izaro? 6. Andres? 2. Izaro? Bat. Marrazkia? 8. Izarro? Idoia kertu izan du, taula unere batean, 3rekin, hasi gara. Puntua biltzen, 30 puntu, berara. Animo. Maikari eta Mane oraindik ere bertsoa ospatzen ez da. Bai. Zera justaldia. Bizilagunak hariko dira, zelatan, hauek imintzioak eta zer modu, zebiria dute dituzte. Ondo. Hartu lekua ba, eta erakutsi Laiaz Manez bestaldean. Opa, badino, puntua behar ditugu. Hartu lekua. Eta denbora. Bai, Mane? Patinetie. Oso. Skate. Bai, eta? Non? Skate parkien. Bai, oso ondo. Bigarrena. Apa nahi gari. Praka jantzi. Busue jantzi. Ze buzo da? Urpekaritza. Obra duena. Buzoa, ze buzo? Pintorie, eskultorie. Zertan ari da? Horla... Hosten. Ez. Bota? Ze buzo? Idaipez. Hirugarrena, bien artean hau. Txakurre. Bai. Veterinari zuen. Eta zertan ari da? Belarritzek, ondo da begitzen, ez da. Bai, azterketa egiten, ondo. Eta? Busue. Bai. Ze buzo? Laneko buzue. Laneko buzue. Anaikarik ze lanbide aukeratu gaut ezak egiteza. Mailu bat hartu eta gero zera eta... Esan duzkiden guri Madalenatan? Madalenatan? Gu kuadrilla honago izuen antzien 15, Da, nokala mahonik zantzitze da, ni beti haitzen mahonagaz, gustora. Haitzen frakak eta mahonata. Da holan kanpoko neska batzuk ibizakuek. Bezazpila batean, eta? Behitu hau, laneko buzugaz. Dago esaten. Ilaskiren erantzuna eren, Bueno, ez dut esango hemen bai vale, ere. Zure zekizun eratorri zaran. Orduan, gora laneko buzuek eta mahonak bebai, klaro. Berroina puntu! Neuri barreko. Ja. Ni ezin barrerik. Hauek Ibizako alkandora txuritxoekin. Ere, bikini jaula. Titiana kanpuna, ber. Bueno, mesedez. Hori igual imintziotan ere egin beharko dugu. Hartu lekuan, mesedez. Idoia eta Maiur bestaldean. Eta ia zerratorren. Opa bera, Eurra, demora. Dirua? Kartera. Bai? Bai. Erori eta galdu. Kartera bota. Zer egin du? Galdu. Galdu. Kartera galdu. Kutxa, Errota, gaztainak. Bai, gaztainak. Gaztainak erre. Bai. Bai, gaztainarreak, ondo. Ze honak. Dirua lapurtu, lapurra, eta poliziak lapurra hartu. Non gaude edo? Dendan, bankuan. Bai? Bai, bankuan. Bat da. Bankaria. Bai, eta bestea? Lapurra. Ba oso, no? Bai. Nor da lapurra, ezta? Banketxe sistemari kritika. Iroina punta.
Lankideak, nola bai. Esantzu, tasko gustatu bestela miluza zoaz aurkestia. Nire ere bai. Eta imintzioak egite dituztenean alegia idoiak eta maiurrek. Bueno, ez dugu ikusi sekula, orain di. Hola, estreño mundiala. Etxeatu dugu, etxean eta. Ez. Gutxi. Zu pentsatu natila eta nahi doia. Zerbait aterako da hartu lekua, nahikari amane bestalde. Estreñakoz, idoia maiur. Beldurri gabe, Ozen, demora. Bai? Opa idoia? Edo hasi, bat? Bizkor? Zer? Hago itxita, Igeri, Zer da? museo, Opa pelota idoia. bat, Eh, Zer da? Snorkel, Bigarrena. etxia, kuadro bat, kuadroa marraztu, garbitzen, Zer? kristala garbitzu. Bai, oso ondo. Oso ondo. Sumo. Bai, bi pertsona, Sumo itxe. sumo itzen. eta? Eta? Zer egin du? Zer pasa? Bat lurre, bat kirabazin dau. Bat lurrera bota da. Lurrera gota, ondo. Bai. Eta? Demora dago, idoia? Urra azpizan, Zer da? Animali Egin, bat. idoia. Animali bat. Bai. Zer animalia? globo, globo. Dordoka bat. Gordoka bat, eta? Zertan ari da? Arrautza gehitzen. Oso ondo! Arrantzak egiten ondo. Idoia zeran sartua oso paperean abiadurari eta dagokion, Gordoka baten pare, boro pizkanaka. Atera ditugu? Danak, iruroia puntu, oso. Badakizu nor egoten den redakzioan kristela garbitzen. Eroglio? Ba, ezin ikusi tanta bat bez, euri tanta bat bez. Maniatikoa, ez da? Niri gustatu, baina, klaro, da apurtxu bez. Garri mantentzen dituen bitartean, ondo dago. Bueno, ia. Eta kristela garbitzu deroglifikoek egin. Esku Biak. batekin gauze bat, da beste eskuarekin beste bat. Nahikari amane. Ia zer dakarren gaur. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Nongoa da zure laguna? Yukatanekoa. Ia, irakurri ondo. Yukatangoa. Bai. Zu, Mr. Binek ingelesez hitz egiten du. Yukatangoa. Yukatangoa, oso ondo. Badugu lagunikan, Ez. momentuz. Hori, momentuz. Txitxonitza. Eski. Yukatanen. Ederto. Bigarrena, denpora. Iaz egin nintzen. Nor da? Bale, bekuen nor da? Ariana. Bale, egin eragiketa. O Ariana. Ez, alderantziz. Arianoa. Bai. Iaz egin nintzen. Vegetarianoa. Bai. Dragon Bolako pertsonaia, Vegeta eta Ariana. Arianoa, vegetarianoa, oso ondo. Eta dragoi bola, genuen harrapatu. Gitxi. Gitxi. Beria, zera, talentu, un puntu oso ondo. Riano ari tiraka, ondo. Laiak eta manez, beste beste. Pare bat eroglifiko, iaz matze ditugun, lehenengoa, denpora. Jaio omen da. Utxiki. Zehaztu gehi zau, manez. Zelako edau? Alborantz. Ez, Txikixe. bai, txiki bat erantzunen zari, beste zeo zer gehi zau. Txikitan, Ez, txiki... jaio omen da, Umetan. ui! Umea dau, me handia, ume txikia behar genuen. Me eta txikia. Txikiaz gain mehea zela esatea falta. Ondo, harintxu hau, ia bigarrena, denpora. Mentore ona da, zer da? Buda. Zer da? Arrizko emakumea. Bale, emakumi zer, nor? Amama. Bai, bestera batera. Amona. Bale, Amon arri amon. amona? Arria ez, amona? Arriz? Amona arriz egindakoa. Amona arriz. Gure mentorea, Kike. Opa, Kike, besarka bat. Eta zoi punturik ez? Idai eta maiur. Pare bat eroglifiko be bai. Zer? Ondo? Bai. Mentorea gogoan, Konzentratu. Iaz matze ditugun. Lehenengo bat, denpora. Zapori gozoa ematen dio. A ber, Bale, zer da oikue? erreia, gatza. Bale, nola esaten du horrek? Sal. Bale, sal? Sal eta betxikoan hor da. Zai. Ematen dio... Sal?
Saltxak. Bai? Ikusi? Errege hori Cervantes da, eta Cervantesek Gaztelaniaren erregea, eta? gazteleraz hitz egiten du, gaztelerako letretako erregea. Bueno, bagatzari sal, eta gero Chuck Norris, saltxak. Saltxak. Oso ondo, erto. Gozoak bai, idoia, saltxak ere? Bai. Baita ere? Bai. Gaztitik ere bai. Gutxigo. Aukera nahiago natillak. Bai. Ondo. Da bigarren ero. Saltza gustagoena natillak. Ia bigarrena denbora. Arazorik gabe, burutu zen. Truka. Bale? Truka. Bale? Truka eta bero... Trukaketa. Bai, oso ondo. Zilaga banatuta, truka, osik ez truka, eta kro ez keta bai. Trukaketa. Ondo. Ondo. Hau da trukaketa. Zuek bi asmatu, eta trukean, zema puntu? Eun, ondo! Claro. Kroketa. Ja. Krokreta. Bai, kontuz, Kokreta. Kroketa, mesedez, Kroketa. Mentoreak hala hauskatzeko esaten diguta. Iluzeko eskua, erne? Ozen, komo inaren bila? Naikari amane, lehenbiziko eskua. Zerbait jaterakoan zer egiten duzu, hori da alde. Zein da? Baleontzi honen izena. San Nikolas, San Blas, San Juan, Santa Ageda. San Nicolás. San Juan. Noski. Itxasoratu berria. Bueno, horrari dira, ez da? Orain pastaketa jartzen, eta orain apurtzuet uretatik albaolatik atera da, eta orain jartzen. Gero Kanadara? Ba, bitu museo moduen egongo da lan horrek egiten dauzen bitartien, eta gero Kanadara due 2027 urtien, baina sasoiko tekniketara biltze, zoragarri altxorra Euskal Herrikoek, orduen, etxeko gonbidatu ikusten bertatik bertara. Bokala, zuek? Eta aurrera entzun. Oso ona, ze pelikuletako soinu banda kantua entzun dugu. This is it, Bohemian Rhapsody, Elvis, Rocketman. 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 Elton Johnen pelikula, musika, zondo. Bokala? Pelikuli politxe da, Oso. Bai. Agorra ere bai. Ondo. Bizitza bera, ez da? Zerbait jateragoan zer egiten duzu? Nola deitzen da Monsters Inc. filmeko aurra? Fu, bu, lu, zu. Bu. Bu. Ez ustekoak eta sustoak eta. Bokala? I. Aurrera? Bai. Entzun bau. Haizeak negar egiten du, Zer esan du? mutu gelditzen da, zu etortzean, ai gaua. Errestali diogu lurde sirion hori. Gaua bestitik. Haizea, zerua, itxasoa, mendia. Zote da? Itxasoa. Itxasoa. Itxasoa, mutu gelditzen da, Ondo. Bokala? O. Lepa. Saiakera egiteko. Ez da, momentu txarra. Zerbait jaterakoan zer egiten duzu. Ikote? Zerbait? Ez, arrastorik ez, ba, azken errondara, Ze arrain darama marmitakoak. Ega luzea, bakailua, legatza, bitxigua. Ega luzia. Noski. Hau ezin dautxik egin, No. Orduen herrizen bestela Bueno. ez aizartzen. Bokala? Falta? Eta, honen bestez? Bai. Zati... Zati gozoena hasierarako edo amaierarako usten duzu. Ja, kroketa ez derako. Bater kombinatuan, zer egin, ezta? Komodina, zorro! Komodina! Arrotzan, gorringu ez ere egin. Bollikauen barroko txokolatigaz ez ere egin. No, itiko dilemak, ezta? Banik ja badez badazan. Hori, gerokoak. Laiatz, manez. Bigarren eskua, eutxi, puntuak behar ditugu, eta komodina. Sekretu hau, askotan ezin da gorde. Ze txakur arraza da eskubidu? Rottweilerra, Dani Arrandia, artzain txakurra alemana edo boxerra? Rottweilerra.
Errotea. Dani Arrandia. Ondo. Bokala? A. Entzun, zuek? Ze talderena da entzun duguna bestia? Barniz. Oso ondo Laiatz. Beste bokal bat? I. Aurrera. Ze frutu lehorrez dago eginda euskal mazapana? Urra, intxaurra, pistatxoa, almendra? Urra. Arbendola. Arbentola edo almendra, oso ondo. Egite dituzu idoia? Ez. Jan bai. Ez. Ez da ere? Ah, bueno. Mazapana. Bokala? Bai. Gozo egiak zuretzat ere, ezta? Ez dakite. Gehitxo. Laiatz manez, ba aurrera eta entzun. Zoia. Obeto hola. Aktinazo bat, Ondo. Ze musikalen soinu banda entzun dugu? Miserableak izan da, operako mamua, The Greatest Showman edo Hamilton. The Greatest Showman. Errotea, Miserableak. oso ondo. Bokala, bikote? U. Aukera eskatzeko. Vale. Gure lagun ezkutua nor den aitortu Osatu beharko genuke? bai, aitortu laguntia Venga, azken! Aukera, danontzat, Laiatz, mana, aprobetxatu. Venga. Euskaltzaindiaren arabera, ze onomatopeia erabiltzen da euskaraz, barra adierazteko. Jejeje, jajaja, karrakarra, karkar. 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 Ondo. Eta azken Bokala? bokala? Hortxe. Gure lagun eskutuan orden aitortu laguntza beharrez. Ondo. Oh! Topaina! Idoia Kamaiur! Puntu pilaketan eta ondo aritu gara. Ia, komodintxo bat ere? A ver. Hau hirugarrena. Saiatu garren ezin. Ze urtetan izan zen estatu batuetan depresio handia ekarri zuen kraka. 1929. Oso ondo. Eta beraziko kraka oso ondo. Bokala? A. Entzun? Ze artistarekin kolaboratu zuen Zilibito Records taldeak abesti honetan? Isasakara, Luken, Etxepe, Malakias. Etxepe. Etxepe... Ez da zuzena. Bai? Isasakara. Malakias. Gure biko estiloan, ez da? Bokala? E. Horrela, ChatGPT-ri galdera bat eginez gero, zenbat ur kontsumitzen da gutxi gora bera? 5 mililitro, 100 mililitro, 500 mililitro edo litro bat. Litro bat. 100 mililitro. 500. Entzun bat, rama bat, Litro erdi galderako. Eta jendeari da barra. Horrek datuen zentruek erabiltzen Eskatzeko dabien bai. ure, ba oso ezaguna da gaia. Bai. Dramoi bat da, ur pilu behar da. Gerne. Bokala? I. Eta aurrera, entzun? Hau esmatu barra dago, Norra entzun dugu kantuan? Paul McCartney, David Bowie, Bob Dylan, Rod Stewart. Bota?
David Bowie. Zoragarria. Bai. Bokala? Eta? Alegin du nahi? Azken errondara bestela. Azken ronda. Gozen. Ze koloretakoa da zintxanen txakurra? Xurilla. Xurilla. Vale, pues... Eta bokala? Zein falta da? Bai. Bueno, saiatu arren ezin. Bota. Amonaren kroketen errezeta ezingo du inorko betu. Maitasuna eta... Oso ondo! Komodina! Erara! Eta markagailuetara goaz, bakoitza bere komodinarekin, baina puntuetan aldea, ia zertatzen den laren dogei, eta komodina lekeizion, abandino berrun damarreta komodina, eta laren eta komodina beran. Daukagu ez zer erabakita sortean irutaldei, abantaila, nahikari amane besteak beste zeuek, eutxi. Lehenengo errondan, dantzariak dira. Iratxe Ansa, Lucia Lakarra, Mariasun Quiñones, Garazi Etxaburu, Ane Maruri, Pau Etxaniz, Oiana Iguaran, Mentxu Alkorta, Gabriela Gómez, Elene Carreto, Ane Peacedo. Dantzari bat, bota. Garazi Etxaburu. Bai. Ane Peacedo. Irakasle, koreografoa. Idaia Maiur, Lucia Lakarra. Gure izarrik handienetakoa. Balez dantzaria, baiz. Nahikari amane, Ane Maruri. Lekitxon, kaxarranka dantzatu zuen lehen emakumea. Laiatz Manes, Oiana Iguaran. Izen dantzan abila. Bueno, bertxolaria da. Idaia Maiur, Elene Carreto. Beste Olatz Salvadorren Euria, abestiaren bideoklipeko protagonista. eta pandemian Elenegaz nik itxen nuen, Gimnasia, Bai, Bai. Eskerrak beraz. Bai, eskerrak berari. Nahikari amane, Dedikote? Gabriela Gómez. Bale, dantzari hau ere. Idaia Maiur, Pau Etxaniz. Iraguista da. Olimpiar joketan domina una. nahikari tamane bat ez da zuzena beste biak bai. Iratxe Ansa. Max sari baten irabazlea, besteak beste. Eta komodinarekin edo deskartarekin? Deskartiaz. Bota. Mentxu Alkorta. Mariasun Quiñones, futbolaria da. 150 puntu, lekitxora. Seguru zareten eskak, oto. Laiatz Manes, bigarren erronda zeuek hasita, judoko gerrikoen koloreak dira. Urdina, grisa, berdea, magenta, marroia, gorria, beixa, laranja, zuria, horia, beltza. Beltza. Maila gorena adierazten duena, ez da? Xurilla. Beste aldeana. Gorriza. Zortzigarren herrikoa. Horia. Bigarrena dau. Urdina. Bosgarren maila adierazten duena, osondo. Marroia. Maila bat gorago. Berdea. Ondo? Azken erantzuna. Laranja. Komodini gabe. Komodini gabe. 150 puntu! Izan dugu edo? Gerriko laranjarik izan dugu sekula? Zuek aritu azarete juduan edo? Ni haitu nintzen, guain dira urteatzuk kenpokaien. Kenpokai. Eta horrere gerriko laranja izaten da. Bai, badire gero nahastik mino bai. Bai, Idoia Maiur, zeuek abiatuta. Venga. Hirugarren errondan, autoen atalak dira. Enbragea, injektorea, estanda motorra, inhibizio filtroa, transmisioa, fuselajea, zedena, karrozeria, karburagailua, abiatze motorra eta txasisa. Enbragia. Kanak askatu eta bar. Niko baina ez dagot? Ah, automatiko? Egira? Nahikari amane? Karrozeriza. Bai. Hori behar da, Bai, Atmanez. Txasisa. Karrozeriari eusteko, entzuzen? Injektorea. Erregaia pasatzeko.
Karburagailua. Erregaia eta izean azten ditu honek. Lehiatz, Manes? Inbizio filtro. Hau asmatu egin dugu. Bueno, Idoia Maiur? Estanda motorra. oso ondo. Maikari Amanem? Erantzun lasai. Komodina. Erabiltzeko dago. Beste aldean ere bai. Eta, azken ere erantzuna? Komodina. Listo. Atara, komodinak. Ondo, 150 puntu berara. Eta markagailu bazonela geratzen dira, 570 puntu lekeition, 210 badinon, eta beran, zazpiran. Laiatz eta Manes, alegin du gara baina, gaurkoan bizilagunak ez zuen markatzeko, Bueno, ze Laiatz, Ba, txarto. txarto ere, bi saio egin ditugu, Bai. miluz ezagutu ere bai, Bai. merezi izan du esperientziak. Bai. Bai. Amila esker bizitagatik Eskerrik asko, zuei. Laiatz, Bai, Manes. Aurrera miluzen. Finalerditan eta eroso sailkatuta, lekitxarrak batetik, Maikari Amane. Ondo ez da? Bai, gustela. Komodina erabili beharrik. Gero erabili, baina salkatuta ginen. Pozik, Bai. bagarri. Idoia, Maiur, zer diogu? Ongi, zerki. Gozo? Bai. Bai ez da? Bai. Sailkatu nagusitasun osoz gainera. Bueno, Izango da, kaso, Kenpo Kai da? Bai. Entrenamenduak eta egin izana, eta sokatiran baliagarri izango zaigua, kaso? Uf. Eutxi ondo, Eta gitartxu sokari, bizkorri biltzen data, lekitarrak erantzuten lehenak, hartu lekua, eta guazen, sokatira. Denbora. Ze lore familiatakoa da, vanilla. Paso. Orkidearen familiakoa da. Zein herrialdetako ereserkia da berriz, God Save the King. Erresuma. Ondo, bai. Gorputzeko ze atali eragiten dio bitiligo gaixotasunak. Azala. Bai. Eta ze hiritan bizi da Bridget Jones pertsonaia, Paso. Londresen. Zenbat ditu Beethoven abizenak? 2. 3 ditu. Eta zein hamarkadatan egin zen munduko lehen bihotz transplantea? 80. 70koan, zein koloretakoak dira lekak? Berdiak. Berdeak dira. Zenbat denboraldi ditu holobiontea audiofikzioak? paso. 3 ditu. Eta zein kontinentetakoak dira jaguarrak? Amerika. Amerika. Ze izen hartzen du Siberiako konifera basoak? Paso. Taiga. Eta zein euskal lurrotetan dago Ibarrangelu? Bizkaian. Bizkaian dago. Zein mendetan ireki zen Panamako kanala? 80. 20. mendean. Eta ze animalia zen pelikuletako Lassie? Paso. Txakurra. Ze kontinentetan daude ordoki handiak? Amerika. Amerika. Eta biologiako zein adarretan aztertzen dira Mendelen legeak? Genetika. Oso ondo. Nola du izena Michelin enpresako maskotak? Paso. Bibendum. Zein hizki da amperearen ikurra? Paso. A. Zein animalia agertzen da berriz Googleen konexiorik gabe geratzean? Dinosaurioa. Oso ondo. Sinesmenen arabera metalak zer bilakatzeko gai zen filosofoen harria? Paso. Urrez, hilar. Nola du izena 101 Dalmaziar pelikulako antagonistak? Cruella. Cruella de Vil. Zein animaliarena da munduko haragirik kontsumituena? Bella. Bella. Txerriarena, jarraitu atxatitza. Burua saldu eta txapela? Paso. Erosi. Zein kolore ematen die leuzismoak hile edo lumei? Marrona. Zuria, eta zenbat gurpil ditu? Ondo, Idoia Maiur, reusten sokatiran, azkenien, denbora, zauen gainean erorita ezin aurrera jarraitu zen moduz. Ongi. Gustora. Ondo, Lanak ondo etorri, egin da, programa oso ondo eginda, Bai, finala, falta, Bai. baina aurrengo hurrengora, aukera bat, hurrengora. Hori da, hau pasu, Finalean ditugu berriz lekitxarrak. Amanen Aikari, behon dizuela. Eskerrik asko. Bai. Besteak beste horrek esan nahi baitu, bueno, gauza gerdipurdi egin daia, 1000 euroko langa gaindituko dugula. Momentu 800 ditugu, pilatuak, Ondo? aizta? Bai. Ota, jazakoa irabazita,
Esan txarraixak, Langak berda? apurtu, erosi, nahi duzen guztia. Dana. Hilu zen, gaur, jokoan baititugu erne. 50.000 euro. Eta publikoa ere lagun, Leioako Barandiaran institututik. Eskerrik asko bizitagatik. Etxeko deialdia, kamisetak giltzartean daukat. Guztiek kamiseta nahi dutelako. Anton, zeuza txarrena ganera. Txarrena zertan. Kamiseti, hau da zuretzat. Bukatuko da urtengo demoraldia. Ez dut izango kamisetarik. Eta zen nahizu. Kamiseta bat? Goteko poteuen guapo, adibidez? Ondo, lekitxon guapo goteko? Amane, nahikari? Bai. Bueno, aplikazioaren bidez, Ja. urrengo egun bat Hemen egin dena beharko edo. duzu, Edo zakua edo kamiseta. Zakua. Dirutzue Vale. daukagolako zain. Ondo derto. Kimika, esango litzateke zu kamisetarekin ikustie. Begira, eraingo nuke zerbait ez da, bai. Eraingo Erreakzio zenuke, bat, seguro. bai. Fizikoa be bai, Baita fizika ere, be bai. baita ere. Fizikan onak zuek, amanen nahikari? Ni ez. Ez. Eman genuen. Ze garrantzitsua da Eman, fizika bai. bizitzan, Baina, Ia galdera, itxasuen ur gazitan, kresalarekin, edo errekan ur gezatan, non egiten da hobeto igeri, non egiten da ondoratu gehiago bat edo gehiago azalean geratu? Zezango zenukete? Ez? gazitxan. Gazitxan flotatu. Gazitzen errezau flotatu bai, egiten da. bai. Bueno, horrek esan nahi du, dentsitate handiagoa daukala urgaziak gezak baino. Amanetan nahikari. Seguru, urbasa baten beste likidoren bat bota duzuela, eta buelte egin eta zer geratzen den goian eta behian, Bai. seguru badakizuela. Amanen nahikari, gaurko galdera. Urak baino, dentsitate handiagoa dute. Denpora. Gasolinak. Ozpinak. Olibolioak. Odolak. Etanolak. Dieselak. Merkurioak. Glicerina. Serum fisiologikoa. Esnea. Kerosenoa. Egiaztatu egingo dugu. Bostakatx. Urak baino dentsitate handiagoa dute. Laukatx. Laukatx. Urrezko galdera, amanen nahikari. Alkolak dira bi, denpora. Zer? Duda asko. Asko. Ondoratuko gara edo urgainien amaituko? Ondoratu, guai txikian banan ondoratu. Akaso zakuaren pixuarekin. Odola. Bai? Likatsuagoa izateaz gain, dentsitate handiagokoa ere bada. Esnea?
Gero esne motaren arabera apur bat aldaliteke, baina urak baino dentsitate handiagoa. Oliba olioa ezezkoan. Azalean, geratzen da. Hau Nahastu gabe. danok egin Bai, dugu. ez da esperimentua. Eta ez nahastearen arrazoia gainera polaritate falta omen da. Hori ere ikasi dugu. Ezezko eremuan, kerosenoa. Gero ze garrantzitsua da, bai, erinot gasolinek eta uretan Bai, ikusten da, errepidien eta bai. geratzen dienien, labandu ganin geratzen dielako. Horregatik geratzen dira, noski, azalean. Gasolina. Diesela. Hau bere bide beretik, ezezkoa behar genuen, etanolarekin batera ozpina merkurioa, glizerina eta serum fisiologikoa dentsitate handiagokoak denak. Amanetan aikari 250 euro. Bueno, borobiltzeko balio digu, eta 1000 eurori iristeko balio digu. Bai. Ta 1000, berez? Papa? Kolpean? Urrezko galderari esker? Ondo ez da? Bai. Ba, horretarako urrezko galderen erantzun zuzena bikoitza izan beharko litzateke, Eta galdetu dugu, zeintzuk diren alkoholak, zebi, etanola nahiko argi. Bai, alkohol etilikoa deitzen baitzaio. Amanetan aikari. 1000 euro? Irabazten baitugu, zer? Ostizori jafari bat. Kuadrilla zari gara, Adazpada. Dio ilaskiri esan. Zuizori, apadi bat. Balkola zein den jakin beharko genuke, 1000 euro irabazteko, eta serum fisiologikoa bada, erantzun zuzena. Glizerina zeraz genuen. Nahiko mame. Baina, lehen aiko dutako lan, gaben dituta 1.050 euro gaitugu pilatuak. Eta miluzen jarraitzeko txartela ere bai. Apazuek, segi hortan. Eta miluzen jarraituko dutenak, la bezalde horretan zebetan gano, gaukazue.